Patxi eguna kontatuko dugu. Ni panda gorriari buruz hitz egingo dizuet. Panda gorria ez da inondik ere hartz pandaren aidea. Mapatxearen antzandia du. Asian bizi da bambuzko basoetan. Eta bambua, landare eta fruitu asko jaten ditu. Ni otxoak kontatuko dizuet. Otsoa ugazpunara jalea da. Otsoetatik txakurra etxekotu ziren gutxienez 12.000 urte arte. Hala ere, nabaritasun genetiko batzu 150 urte arte. 21. mendean Euskal Herriko gizakiak otso guztiak hil zuten, baina otso batzuk Iberiako penintsulara joan ziren bizitzera. Nik hartzari buruz hitz egingo dizuet. Hartzak munduko animalirik indartsuenak dira. Asko gustatzen zaie basoetatik ibiltzea eta bakarrik. Fruituak edo haragia jaten dute. Eta gaur egun babestuta daude zoologikoetan edo basoak itxietan. Kaixo, ni kanguruari buruz hitz egingo dizut. Kanguruak duela 15 milioi urte agertu ziren Australian. Belarjaleak dira eta txikienak 325 pisukoak dira. Eta handienak 650 pisukoak dira. Kaixo, ni untziari buruz hitz egingo dizuet. Untzia azenarioa jaten ditu eta saltoka ibiltzen dira. Eta oso moñaneak dira eta paleta handiak dituzte.